Hemen Santa Teresan nik uste nahiko ohituretu daudela praktikariak hartzera, eta badakite nola hartu, badakite konfiantza eskaini behar zaiela eta hori ere eskertzekoa da. Alde batetik, ikusten duzu prozesu bet, urte guztiko prozesu bet, azaroan hasita eta maiatzan bukatzen dire praktika hauek. Ikusten duzu ere urte guztian zehar ekintza ezberdin edo irakasleak ze rol edo ze lan egiten dituen ikasturte guztian zehar. Eta nik uste hori oso aberasgarria dela, guretako ere. Zehola ikusten duzu murgiltzen zara ikasturte oso batean, prozesu hau teoriaekin uztartzea ere aberasgarria da. Ze, azkenean elkar lotuta daude bai unibertsitatea eta bai praktika. Alternantzia eredua azken finean da ikasleak tarte baten itzen dago eskolan eta beste tarte bat fakultatean. Nola baiteko, biak kombinatzeko. Proba teoria eta praktikaldi berean joateko ikusten eta joateko alderatzen. Beste praktiketan ez bezala, momentuan gelan, ikaste komunitatean, ikastaroetan ikusten dituzten gauzak, benetan errealitatean ikusten diesen alaz. Loturak teoria eta praktikan artekoa zuzenagoa da. Lau bost aste izaterakoan egunero hortan egonda, unibertsitatean ikusi diesen gauza edo igual ahaztu itzen die eta gero bueltatzerakoan loturak hain zuzenak ezin diela egin. Etorten dienean apur bat batzutan igual beste praktikaldi batzutatik ezagutzen da metodologia edo lan itxeko modua, beste batzutan ez, orduan hasieran ezagutza. Eta gero poliki-poliki konfiantza hartzen doi, ez bai irakasleaz, bai umiekin, eta nik uste dut bukaerarako lortzen dagoela apur bat lanbide horrek suposatzen dauen hortan jardutia. Alternatzean egoterakoan hemen bizi izan dagoena gero igual unibertsitatera eramateko aukera daukie eta eraberian alderantziz. Harreman hori gehixautan emuten da lotura hori txeko, denbora gehiago daukie, aukera gehiago daukie.